buruzagi subiranisten kontrako epaiketarekin jarraitzen dute hemen gorenean, eta printzipioz astearteak, asteazkenak eta ostegunak dira epaiketa egunak. Baina zenbait komunikabide goreneko iturriak aipatuz kaleratutakoaren arabera, pentsatzen ari dira ba, ostiralak eta larunbatak ere epaiketa egun bihurtzea. Zergatik, gorenak ez duelako nahi epaiketak bat egitea apirilaren 28-rako deitutako hauteskunde kanpainarekin. Hau da, apirilaren 28-rako bukatu nahi duela epaiketa. Baina, hitz egin dugu defentsako abokatuekin, eta haiek esan digute hori ezinezkoa dela. Are ezinezkoa dela maiatzaren 26-rako deituta dauden hauteskundeak baina lehenago bukatzea. Hala ere, abokatutako batek esan zigun, azkartasuna eta bermen zaintza bi kontzeptuak antagonikoak direla. Hau da, epaileek fetxa horietarako bukatzen baldin badute epaiketa, bermeak ez direla ziurtatuta egongo. Goizean hemen Jordi Turull Generalitateko presidentetza kontseilari kargugabetua deklaratu du eta Jaime Moreno fiskalaren galderei erantzun die. Dezenteko tentsioa egonda deklarazio hortan, ikamikak ere izan dira haien artean, eta Turulek egin duena izan da defentsa politikoa eta teknikoa uztartu. Titular desente eman ditu Turulek, esan du adibidez, herritarren nahiari edo herritarren eskaera bati irtenbide bat emateko deitu zutela erreferenduma, beraien asmoa zela erreferendum hori estatuarekin adostea, independentismoa beti gora sortutakoa dela, nabarmendu du gainera 2005-tik zigor kodetik kenduta dagoela erreferendum bat antolatzea, eta azpimarratu nahi izan du zigorrik merezi ez duen kontu batengatik dagoela bera ba, iazko martxotik kartzelan. Konstituzionalaren ebazpenak direla eta Turulek estatuari berari belarritatik tira egin nahi izan dio eta gogoratu du konstituzionalaren ebazpen asko inoiz ez direla bete. Kontu ekonomikoez ere galdetu dio fiskalak Turuli eta hark azpimarratu du etzela euro bat bera ere bideratu erreferenduma antolatzeko. Esan du gainera azkeneko hilabeteetan erreferenduma antolatu aurreko azkeneko hilabeteetan Espainiak generalitatearen kontuekiko zuen kontrola surrealista zela. Bestalde, bai prozesu subiranista eta baita epaiketa bera ere gertutik jarraitzen ari diren zenbait kazetarirekin egon gara, eta haiek esandakoekin osatutako pieza biharko berrian argitaratuko dugu.